batekin eutxi udari, txandalero, txandalera, txandalari, txupito jinkas, kaina eta kali, txandalero, txandalera, txandalari. 30 edizio eta 26 urteko ibilbidea Bizkar gainean, agur esango du uztailaren amaieran Atortxu Rokek. Elkartasun jaialdi bat da Atortxu, preso politikoen senide eta lagunen zama arintzea helburu duena. Erronka ekonomikoa zein politikoa da, eta handia da lortu dena. Jaialdiaren dimentsioa, kartelak eta lortutako erreferentzialtasunak erronkaren tamainaren lekuko dira. Baina hemen ez dago misteriorik. Formula sekreturik ez duen errezeta da Atortxurena. Auzolanari esker izan da posible halako egitasmoat hainbeste urtetan zehar aurrera eraman ahal izatea. Eta denek 3 gauza izan ditugu amankomunean: konpromisoa, ilusioa eta gogoa. Agur esango du Atortxuk, baina ez bere ondareak. Eta zentzu horretan, beharrezkotzat jotzen dugu auzolana bera balioan jartzeko baliatzea azken edizio hau. Alde batetik, lakuntzan lurrartuko duen jaialdia egikaritzeko ezinbestekoa izango delako. Eta ez dugu erronka makala. Eta erronka hau gizarteari luzatu behar diogu. Jaialdia aurrera ateratzeko 7.049 txanda bete behar ditugu. Lakuntzatik, dei egin nahi diogu mundu guztiari txanda bat egitera anima dadin. Auzolan, erraldoi hori antolatzeko atal bat sortu dugu gure webgunean. Txanda bat egitera animatzen den edonork eman dezake izena bertatik. atortxurrok.eus txanda katalean. Bigarrenik, eta uztailaren amaieratik haratago begira, militantziaren eta auzolanaren kultura elikatu nahi dugulako. Denon artean egiten dugun herri bat elikatu nahi dugu. Inor preso ez den herri aske bat amesten dugulako. Auzolanaren herria gara. Auzolanaren indarra gara. Jantzi petoa eta egin txanda. Pizza gile zein argazkilari, txandalero, txandalero.